Orain dela milaka eta milaka urte, gizakiak munduan zehar zabaltzen hasi zirenean. Ezen eguzkirik, ez ilargirik. Gizonak eta emakumeak ilunpetan bizi ziren, dena zuzko zezenean, zaldie galarien, edo eren zuge erraldoien itzulu hartuta lurrearen, erraietatik ateratzen ziren mamuak izuturik. Gizakiek bada, jenkozari laguntza eskatzea deliberatu zuten, etzimen hartu. Ama lur, lur ama, erregute zioten, arren eskatzen dizugu, babez gaitzatzu ondatu behar gaituzten arriskuetatik. Eta amarik ilargia sortu zuen. Baina ezen nahikoa. Amalur esan zioten gizakiak, esker guztiak ematen dizkizugu, ilargi amandrea eman diguzulako. Baina zerbait indartsuagoaren beharra dugu. Lurpeko jeinuak erazoka ari bai zaizkigu oraindik. Eta Marik eguzkia sortu zuen. Berria berriro joan ziren gizakiak jenkozaren gana. Amalur esan zioten. Pozik gaude eta eskerronez ama ilargia eta ama eguzkia eman diguzulako. Baina beste zerbait behar dugu oraindik. Zeren naiz eta egun ez den bitartean arazorik izan ez gaua datorrenean. Mamuak beren lezeetatik ateratzen dira eta erazoka hasten baitzaizkigu. Eta Marik eguzkilorea sortu zuen. Gaur egunean oraindik gure etxeak, mamu gaztoetatik, zorginetatik, lamietatik, gaixotasun ekerleetatik, ekaitzetatik eta tximistatik babesten dituena. Thank you.